eta ongietorriak bertze egun batez, Unat magazinera, gaur martxoaren 21. eguna dugu asteartea eta gaurkoan beti bezala bi elkarrizketekin etorriko gara lehenik eta behin gure kolaboratzaile Patxi Urrutiarekin egonen gara aktualitateari errepaso bat eginez, hainbat gai ezberdin ikutuz, beti ere bere begirada zorrotz horrekin. Bigarren elkarrizketa berriz, bertze kontu batekin, osasungintzaz arituko gara solasean eta horretarako Lazaro Elizalde ekarriko dugu, honat platora bera Nafarroko osasungintzako plataformako bozeramailea da, eta joan den launbetean manifestazio bat egin zuten, hemen Iruñeko kaleetan, eta hortzegun honetarako ere bai, greba deialdi bat dago proiektatuta. Lazaro kontatuko digu, zertan dagoen kontua. Guzi hori baino lehen, ez gaitezen, betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1685 urteko martxoaren 21 zen, Johann Sebastian Bach konpositore eta organista alemaniar ezaguna jaio zen. 1928an, Umea eta Aztikeriak fantasia lirikoa bi aktotan Maurice Ravelen musika eta Siodinie Gabriele Coleten libretoa duen opera estreinatu zen Monte Carloko operan. 1960an, Hego Afrikan apartheid garaian Xaperbileko sarraskia gertatu zen. Poliziek manifestaldi baketsu batean parte hartzen ari ziren lagunak tirokatu zituzten. Ondorioz 69 lagun hildako eta 180 zauritu egon ziren. Eta 1980an, Estatu Batuetan, Jimmy Carter presidenteak Moskun izango ziren Joko Olimpikoei boikota egingo zietela anuntziatu zuen, Sobietarrek Afganistan inbaditu zutelako. Ikus ditzagun gaurko lerroburu nagusiak. Nafarroko dozena bat pertsona ezagun arrazismoaren aurkako borrokan beren jatorria denearen bidez desmuntatuz. Epaile batek ebatzi du Konstituzio plazaren izena euskaratu behar dela. Osasun bideko langileen baldintzak ezartzen dituen foru legea eta langile publikoen estatutua aldatuko dituzte osteguneko parlamentuko osoko bilkuran. Ebroko biaduktoko obra Castejonen uda honetan hasiko dira, 78,3 milioi euroko inbertsioarekin. Nafarroko gobernuko lehendakariak Akitania Euskadi Nafarroa, Euroeskualdeak Europako funtsak kudeatzeko bere gain hartu dituen eskumen berriak ospatu ditu. Nafarroko Memoriaren Institutuak hartuko duen Marqués de Rozalejo jauregiaren eraldaketa martxan da. Tuterako Magdalena Elizako portada zaharberritzeko azterlanen emaitzak aurkeztu ditu kultur sailak eta finantzaketaren zati bat konprometitu du. Gomez konseilariak itxitura virtualeko esperientzi pilotu bat bizitatu du Uxuen abeltzaintza estensiboa eta zuten prebentzioa garatzen laguntzeko. Irailaren 10an Iruñetik irtengo den Espainiako txirrindularitza itzuliko etapa Ziudadelatik abiatuko da eta 8 kilometro neutralizatu eginen ditu hirian barna. Joan den larumatean bizibide proiektua Lesakan BTT eta enduro ibilbideak eskaintzen dituena bi inaugurazio berrirekin handitu zen. Donostiako de Feria Arte Eszenikoen jaialdian izandako arrakastaren ondotik, apirilaren 10an, Leizako herri aretoan ariko da Lesakako LED Siluet taldea. Ea zer dagoen agenda kulturalean. Asteartean, Flobin mitologiako ipuinekin. Ipuin kontaketa izanen dugu Flobin Xabi Flamarikeren eskutik, Barañaingo liburutegi publikoan, atxaldeko 6etan. Baita ere, Erdiz Bizirik plataformak solasaldi informatiboa antolatu du Labagunean atxaldeko 7etan. Asteazkenean berriz, Udare erraldoiaren istorio harrigarria filma eskainiko dute Patxi Larraintzar eskolan atxaldeko 8etan. Jose Ramon Etxeberriak, Mark Midouniken, Ekaiak badu garrantzia liburua ekarri du euskarara. Labagunean atxaldeko 6:30 izanen da liburuaren aurkezpena. Eta Irriziklo 2023 umore zikloaren barne, irabazi Jon Plazaolaren bakarrizketa Nafarroko Antzerki Eskolan atxaldeko 7etan. Parte hartzea da garrantzitsuena errandute. Hortzegunean Iruñeko autobus geltoki zaharreko nasetan 6:30 ospatuko da Mintzodromoa 2023.
Hainbat gairen inguruan iritziak trukatzeko gunea da mintzodromoa. Baita ere LGTBI, errealitatei buruz, bihotz, bi hots, bi txotx izeneko bakarrizketa eta harremanetan maitasun erromantikoaren adierazpen eta horrek maitatzeko modu ezberdinengan duen eraginaren inguruko hausnarketa. Garazi San Martin LGTBI plus kolektiboen aktivistaren eskutik izanen da. Bakarrizketa Nafarroko Antzerki Eskolan 7etan. Eta Idoia Tapiaren eskutik Ludus antzerkia, atxaldeko 7:30 Karrikirin. Ener Zinema, zine jasangarriaren 8. zikloaren barne Zure platerean hasten da mundua filma eskainiko dute. Bertan izanen dira Jon Fontela lanaren zuzendaria eta Amaia Aierbe gidoilaria, sarrera doakoa da eta krispetak banatuko dira, geltokin atxaldeko 8etan. Eta Maier Irigoyen, Isabel Saez Perez eta Iker Oiz Elgorriaga egileen Zauriak dokumentalaren emanaldia Herri Pagainako auzo lokalean atxaldeko 6:30. Hortziralean poesiaren nazioarteko eguna dela eta 3 poesia libururen aurkezpena eginen dute Katakraken, Alaska, Zeozer gaizkidoa eta poema liburu bat irakurtzeko jarraibideak. Fernando Rey izanen da aurkezlea Kondestableren jauregian atxaldeko 7:30. Baita ere Ani Ernoksen emakume bat liburuaren irakurle taldea Zaldiko Maldikon atxaldeko 7:30 bilduko da, Jerma antzeslana 8etan Gaiarren, eta Zeamaiz taldeak Adore Kemena Kuraia tour aurkeztuko du Iruñean Zentral Antzokian. Kontzertuak gaueko 9:00 hasiko da eta 8etan ateak irekiko ditu antzokiak. Larun batean zerbait egin nahi dugu baina ez dakigu zer, zikloaren barruan Emozioen eizean hitzaldia Lorena Arangoaren eskutik, goizeko 10:00 plazaran. Martxoaren 28 goizeko 11:30 mus txapelketa azkarra hasiko da bazkaltzeko aukera egongo delarik Euskaldunon biltokian, Memori aurrentzako ikuskizuna baluarten 6:30 eta liburu zaina Estu eta Larri Txotxongiloen emanaldia Mendillorriko Zibiboxean atxaldeko 6:30. Igandean Kiki, Koko eta Moko pailazoak Sarrigurengo Institutoko gimnasioan egonen dira, goizeko 12:00. Eta Izurde Mutikoa filma eskainiko dute Herri Pagainako auzo lokalean atxaldeko 8:30. Goazen gaurko egunkarien azalekin. Diario de Notiziasen kasuan, lerroburu handi batean, Sánchezek bigarren zentsura mozio bati egin beharko dio aurre gaur. Ramon Tamamesek aurpegia jarri dio Voxen ekimenari 2020an saiatu ondoren. Presidenteak baimena eman dio Yolanda Díazi gobernuaren izenean esku hartzeko. Feijóo ez da bilerara joango. Argazki handi batean foru gobernuko kideek memoriaren erakundearen etorkizuneko egoitzako obrak bisitatzen. Eta izenburuan Rozalejo memoria gunea. Jauregiko obrak 2024an amaituko dira. Bertze lerroburu batean, Europako Banku Zentralak bankuei ligidezia eman diezaietela bermatzen du, izan ere Credit Suisseren erreskateak ez du finantza ziurgabetasuna geldiarazi. Diario de Navarraren kasuan, Nafarroak bat egin du Frantziari AHTA ez atzeratzeko eskatzen dioten erkidegoekin. Tafalla kanpana astartea 240 milioi eurotan lizitatuko da aurten. Argazkian emakume andana bat bilduak ageri dira, eta izenburuan Down etorkizunari begirada baikorra. Gaur Down sindromearen munduko eguna da eta hori dutenen bizi itxaropena 40 urtetik 60 urtera igaro da, batez ere estimulazio goiztiarrari esker. Bertze berri batean, zientzialariek klima aldaketari buruz ohartarazten dute, denbora agortzen ari da. Eta Gara egunkarian, argazki handi batean, Perito Moreno glaziarreko izotzezko zubiaren apurketaren unea. Lerroburu handi batean, IPCCek CO2 isuriak erdira murriztea eskatzen du 2030 baino lehen. Klima aldaketari buruzko gobernu arteko taldeak ohartarazi du planeta berotze maila katastrofikoetara hurbiltzen ari dela eta beraz neurri anbiziotsuagoak eskatzen ditu. Bertze berri batzuetan, Borneko gobernuak nekez salbatzen du zentsura, Xik arnasa ematen dio Putini Moskura egindako bisitarekin, eta Euskarak EAEn ia 50.000 hiztun irabazi ditu. Berri egunkarian lehenengo argazkian Euskararen erabileraren inguruko grafikoak. Lerroburu nagusian,
Euskararen erabilera erdia baino ez da igo ezagutzaren aldean eaen 30 urtean. Inkesta soziolinguistikoaren arabera, ezagutza 12% igo da 1981tik eta erabilera berriz 6,4%. Duela 30 urte baino 261.000 euskaldun gehiago daude. Euskaldunen erdiak baino gehiago eremu erdaldunean bizi dira. Azpiko bertze argazkian Xi Jinping eta Vladimir Putin bilduta, izenburuan, interes komunak mahai gainean. Eta berri gehiagotan, erretreten erreforma onartuta dago Frantzian, gobernuak zentsura mozioa ozta-ozta gaindituta, eta berotze globala 1,5 gradura mugatzea oraindik ere posible dela nabarmendu du IPCC taldeak. Eta Euskal Herria Irratian, bukatzeko, Garbine Bueno berri nagusian EH Bilduko kidearen hitzak. Lotsagabea da UPNek diru publikoa erabiltzea euskararen aurka egiteko. EH Bilduk albiste ontzat hartu du Konstituzio plazaren izena euskaratzearen aldeko epailearen iritzia. UPNeri eta PPri elegiterik ez jartzeko eskatu diete. Eta alboko berrian, gobernuko lanpostu elebidunen esleipena onartu gabe du PSNek, eta azkeneko berrian, 3 eguneko grebara deitu dituzte adinekoen egoitzetako langileak. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur zerua atzo baino lainotuago agertuko da eta eguneko maksimoak 3-4 gradu beherago geldituko dira. Goizean ia deseginda iritsiko den fronte batek hodei dezente ekarriko ditu eta goizean eta eguerdi partean Kantauri isurialdean zerua momentu askotan hodeitsu agertuko da. Dena den tarteka argiune batzuk ere irekiko dira eta arratsaldean orokorrean hodeitza arinduz joanen da. Lurraldearen hegoaldean berriz, goizetik ostarte politak nagusituko dira. Haizea suabe ibiliko da eta arratsaldean ipar ukitua hartuko du eta ondorioz maksimoak ez dira atzoko balioetara iritsiko eta 17-18 gradu ingurukoak izanen dira. Eta bihar asteazkenean erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak zeruan eta temperaturak gora eginen du. Naiz eta arratsaldean kostaldean brisa altxatuko den, gainerako orduetan hegoaldeko haizea ahula nagusituko da eta temperatura maksimoak 19-21 graduren bueltan geldituko dira. Zeruan erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak nagusituko dira eta giroa argia izatea eragotziko ez badute ere, zerua zurixka utziko dute une askotan. Bi aste pastu dira eta gaurkoan tokatzen zaiguna gure kolaboratzaile Patxi Urrutiarekin solastea Artxeako Bordako gure kolaboratzailea, Artxeakoa. Artxea, ez da, Patxi? Bai, jauna, Artxe. Artxe hor sortu zinen? Bai, jauna. Eta konten gainera? Ez sortu, baina hor bizi bai. Ara? Ondoko batean sortu bai, jauna. Amaiur? Amaiurren. Amaiurreko Artxea etxea eta gurasoak Etxeberrikoak, edo aite bedere. Aita Etxeberrikoa. Ama Saratarra. Ara. Artxea, toki polite? Leku eze ala da. Iruñe baino polita. Nire herria denez politen arran beharko. Badago esera bat hartzen dela. Txori bakoitxean dako bere kabie politena. Hoxen, hola, horrekin ados nago. Bueno, Patxi, lehendabiziko berri esolasteko bat duguna, hemen berri hon bat, kontatu dakuzu, hemen kamaratik kanpo, EAen bederen 50.000 euskal hiztun berri omen daudela. Pozgarriena, izaten aldugun, pozgarrien informazioa edo hoixe da. Gaurko egunkaritan agertzen baite, EAen azkeneko 5 urtetan euskal hiztunak 50.000 handitu direla, 50.000 handitu direla. Horrek erran nahi du, hainbeste denboraz euskara sunzitu nahirik ari diren horiek denak, kristoin porrota jasaten ari direla azken bola daunten, eta euskaraz dakigunak eta ari garenak pozteko zerbait ere badago. Aurrera goaz, mantxo, eta traba guzien gainetik. Azken egun hauetan bizi izan dugu, ikusi izan dugu gehien bat gure herrian, gure historiak zer izan duen, zer gertakizunak izan ziren, zer ondorioak izan zituen, eta hori bostegun urten buruan berriz, baino gure nortasuna eskuratu nahirik zenbait jende mugitzen den, eta gaur hemen badugu nolapait ere halako froga batez, edo pizgarri bat, pozgarri bat ere,
gure hizkuntza hor da bilela, aurrera guazile, etxai guztiek hor ditugula borrokatzen guri asunzitzeko, baina hala eta guztiz ere, mantxo, poliki, aurrera guaz, eta bueno, hor gure hizkuntzai maindigu kristun bultzada, eta euskaldun guztiak pozik egon behar dugu gaurko egunean. Euskara ere, bertze afera batzuk bezala borroka fronte bat da, ez? Patxi, hor beti dago leian, bi indar, batzuk gutxitzen saietzen, bertzeak mantendu nahian. Zure etxera lapur bat sartzen badatera, lapurtu nahi badatzu etxean duzun gauzi preziatuena, zer egiten duzu isilik eta ikulura sartu ia bertzean noiz lekutzen diren, edo urpei aman tarraten duzu hau nerea da, eta zuek hemen ez duzu zer ikustekoik. Pues hoxe dugu, errai dut, kolonialista guziak herri berri bat lapurtu dutelaik edo konkistatu erraten zuten beraiek egin dutelaik, beti egiten zuten lehendabiziko gauza zen hizkuntza kendu. Zeren eta herri batik kentzen badiozu hizkuntza, bere nortasuna kentzen diozu eta ja hoi esklabu bat bihurtzeko aukera guziak ematen diozkazu. Baina irakurri nuen bertzean Patxi, ez dakit non, baina horten zutela, bai, zurekin Nafarroa, koalizio honen programan, uste dut erraten zutela, Nafarroan bederen, espainola eta euskara biek direla berezko hizkuntzak. Hemengo berezko hizkuntza. Bai, berezkoa bai, baina berezkoak ere dire gure hizkuntza suntsitzen bihotz eta anima guzia jartzen dutenak. Azken boladan kusi ze gertatu den Lerinen ere, gurasoak nahi de eredua jarri eta horien kontra gobernuak eta gainera gobernu progresista dugunean, horien kontrare, eta bueno, eta lenguan zirauken ere ikusi genuena, mainerun ikusi genuena, ez? Denak aho batez euskara de ereduaren alde eta Iruñetik kontrako, ez? Horregatik dauka askoz ere garrantzi gehiago astionatra dugun informazioi kontutan hartzen badugu, ez? Hala eta guztiz ere, oraindik igotzen ari gara eta gainera detaile bat edo dato bat. Gazteak dira uni buelta ematen ari diren jendeak. Eta bueno, gazteak horrela badide, horrek erran nahi du, etorkizunare loriotso izan daitekela. Horai ere, manifestazio bat deitzen ari dire? Bai, oite iruan martxoan, bai. Hortxe, mugimenduak, gero bai erraten dute Patxi egia da, erabileran bai, behintzat sektore batzutan jeitxera bat eman dela, hor nerabezaroan batez ere, nik uste dut pantailen eta eraginagatik gutiago erabiltzen dela. Bueno, baina zenbaitetan gora egiten badugu edo aurrera egiten badugu, betire bide honean gaude, igual ez nahi bezen bat, baina betire bidean normal gaude, gain gara mantxo. Eta bueno, asko zero kerrago egon gara. Patxi, atzo, otxailak 20, Martxoak 20. Patxi, atzo, bertze kontu batekin, martxoak 20 urte iten omen ziren Irakeko inbasioa edo Irakeko gatazkaren horrekin, 2003an sartu baitziren Estatu Batuak bertan, eta bueno, orain entzuna dugu garai horretan nola inbasio hori edo justifikatu zuten erranez, arma nuklearrak bazirela edo horiek sortzeko behintzat aukera handiak eta beraz interbenitu behartzela Irak. Baina geroztik batez ere jendarte mailan eta bertze errelato bat nagusitu zen eta erraten zuten kontuz. Agian Estatu Batuakek bazutela bertze interes batzuk Iraken. Hamek aldiz erran izan dugu hemen politikariek eta gehien bat aginte eremutan daudenak gezurra zutela bere bide lagun preziatuena. Beti gezurrian ibiltzen zirela eta gainera gezur hortan beti pobreak eta aberatsak izaten ziren. Aberatsak dire guapoak, simpatikoak, jakintsuak eta bertzea dire tristeak, pobreak eta miserableak. Eta horrekin egiten dute eta orduan ja pobreak ez dute zertarako balio eta horietez desegiten algara edo zen gauzetarako erabiltzen alditugu. Baina horiek ez dute balorerik. Eta horrelako filosofia batean oinarritua dago gure gizartea. Zu podoretsua galtzara, altsua bazara, eskubide guziak dituzu. Begirazazu, herenegu, edo orain dela 4-5 egun erabaki zuten Putin Lahaiarako epaitegira eraman behar zela gizateriaren kontrako krimenak egina zituela. Hor daude Blair, Aznar eta Bush, horiek orain dela 20 urte eta egun bat beharko zuren geroztik han sartuak egon zertaz. Horiek bezalako hiltzaile gutxi izan delakotz. 200.000 zibil ere hil zituzten hauek gerra hortaz. Zertaz?
beraien kapritxorako, eta gehien bat petrolioan olapait ere eskuratzeko. Eta, gero, hoi da, eskaintzen diguten olako jende horiek. Horai berriz Putin, nik ez dut, nahiz torri unet Putin laudatzera, baina horrek askoz ere gutiago hilta, badago, ze pasten da hemen. Segunta nortzaren, segunta non bizizaren, ona zara edo txarra zara, baina ez zure obreengatik edo. Ez dituzte jendia beristen horrengatik baiziken eta beraien interesa kontutan edukiz. Ikeragarri iduritzen zait, bombas de ataque masibo, ez zein nola hartzen zuten Bushen eta hor Kanarietan edo egin zuten bilera hartan, nola deitzen zieten ez. Ikaragarria hor gertatu dena eta ikaragarria geroztik gertatutako, zerrengateko hor dena Sauzia nahasi zuten, hor dago Libano. Inork ez dakila nora joango den, hor dago Siria, hor dago Yemen, hor dago dena xeatzute, beraiek, Libia, beraiek kontrolatzen dute horko petrolio, horko aberastasunak, eta, segun beraien nola ebasten duten asko edo gutxi, demokrazia horren neurrikoa kalifikatzen dute, ez? Gogorra eta gehien bat lotzik gabekoa da hor gertatzen ari dena. Munduan gertatzen dena, beti pobrea da hemen xeatzen alduguna eta aberatsa beti behar dugu laudatu. Eta horri buelta eman behar dugu, beharrezkoa jende guztia berdina gara, eta ezin dugu utzi horrelako astopito batzuen eskutan horrelako gauzen inguruan erabakiak hartzea. Intzen ezaguna Patxi bideo bat, hain zuzen ere, atzoko efemeride horrekin, non agertzen ziren Estatu Batuakek zenbat herrialdetan induten interbentzio hori, ez? Eta agertzen ziren, Amerika Latinoakoko, ez? Herrialde pile bat, agertzen ziren erradituzunak, Libia, Yemen, Libano, Siria, ez? Vietnam, ezakit, ez? Herrialde handana bat, eta ostrak, usten duzu, herrialde gutxitan ez dire egon Estatu Batuarrak. Aste bat bakarrik izan da, gerrarik gabe, Bigarren munduko gerra gertatuz geroztik munduan. Zergatik hori izan ziren 4-5 egun gerrarik gabe. Geroztik beti gerraren bat izan da. Eta denetan Amerikarra daude. Denetan. Eta ez da bat ere beraien lurraldean. Kanpora eramaten dituzte denak. Bertzeak izorra dituzela, bertzea borroka dezatela nitorriko nahiz gero ontasuna bilatzera, baina bizkitartean zuek zaudete hor. Eta gero, propagandarekin konpontzen dute gainerako guztia. Edabideak eskura dituzte, egubideak manejatzen dituzte, eta sinestarazten gaituzte beraien gezurrak egia direla. Eta hor badugu kristoin lana egiteko, eta aldaketa handiak egin beharko ditugu, nahi bali dugu aurrera pausoak egin. Zergatik, erten dute, Libia, nik beti hemen aipatu izan du, behin egoetan, kusinuela izakur bat bezala zeramatela Gaddafi, eriotzara, karriken, bera favorez uzteko eskatuz, frantses militarra babesarekin eramaten zuten, erailtzera, eta ez da deuspastu gehen, zer da hau? Baina magnizidio bat beharko luke, da, zertaz ez dute hola kalifikatzen, ez baitzen beraiena orduen momentu hortan. Eta ze pasten da hemen, segunta Amerikarren interesen ditugu guk filosofiak, pensamoldeak, balioak, arrazoiak, hori onartezina da, eta hor gertatzen da. Pesazu, Aznar, bere bigotetxar mierda horrekin, hor berak erabakitzen gerla egin behartzela Irake. Zu nor demonio zara ergeloi horrelako gauzetan sartzeko, zu zer duzu ikusteko ikor? Karo, hori da egiten dena, aberatsak, arrazoia dute beti, aberatsak gainen du zentzu zabalean, dute neski, ezkotan genetuen zaitzu, hori era aberatsa da, lanian nahi de, kabron bat bezala sortzior dut, izin da aberatsa. Aberatsa zentzu zabalean, non. Bai jauna? Patxi, eta gainera, aipatzen zenuen Gaddafirena, ez egit Polonia batean hoi eginen zuten. Erran edut, seguraski ere hor arrazismo punto bat, arrazakaria punto bat ere sartuko da, ez? Bagizu, ekialdeko persona horiek, hor egiten alduzu olako zerbait, bertako lehendakaria garbitu eta erabat normaltzat hartzen du. Ez da deuspasten, beraien interesa korti badaude, demokrazia da, bidezazu. 1982an, Espainia gantzelaiko agertu zelaik Espainiako 4
ergel agertu zirela ikor Ameriketan ongi armatuak, zenolako erreten zuten mende batean, egun 1.000.000 izatetik 10.000.000 izatera pastu zirela, bertze gainerako guztiak garbitu baitzituzten. Eta oino, zibilizazioari buruz ari gara, gu zibilizazio eraman omen genuen Espainiarrak, zibilizazio eraman omen zuten Ameriketara. Eta berez zer eraman zuten hauek Ameriketara, Ameriketara hauek eraman zuten miserie, eriotza, eta hoi denak, ez? Eta hoi de gizarte honetan babesten dugun bizimodua edo filosofia. Eta hor badugu berriz ere, animaleko lana egiteko, mundu honi aldaketa bat, buelta bat gehiago emateko, aldaketa bat emateko filosofian, eta gero horre badu eragina, ondorioa, eguneroko praktikan. Patxi, hemen, bertze kontuekin segitzeko, badirudi sindikalgintzan hasi direla hautsak pixketa arrotzen, ikusi ditugu manifestazio handana bat, osasun publikoarekin, ganden launbetean 18an, gainera orain 23an badute berriz ere, greba egun bat deituta, baita ere, hezkuntza arloan ere ikusi ditugu manifestazioak, pentsionisten aldetik, badirudi sindikalgintzan mintzat hasten direla hortzen mugimenduak. Era bat aldaketa badator. Zalantzari gabe hor ikusten ari gara movida handi bat badagoela. Aipatuko nuke gehiena guri ukitzen gaituena. Eta da, 3. adineko jendeak edo zahar jendeak zenolako movidan gauden sartuak, urteak badaramazkigu hemen eskatzen minimo bat eta gainera filosofia oso zoragarri batekin. Hau da, hemen egiten duguna da hemengo jendeari ogibide on bat emateko, ez? Ez gara ari, niri ekarri hau, medikuak aritu diren modura, ez nik mediku naizen ez hau behar dut ez. Hemen minimo batzuk gainera, duintasunezko minimo batzuk 1080, jendea hor bizi dadin duintasunez izan dezan jatekorik nahiko eta bizimodu duin bat eramateko modua eskuratzeko. Hoi dena bilatzen ditugu eta hoi de sindikalismoa. Sindikalismoa ez da, nik greba egiten dut eta kitu sindikalismoa da, buruz ari naiz, ni arrazoia daukat, nik produzitzen dut aberastasuna, eta niri dagozkit bizimodu duinak izatea. Eta horiek denak bilatzen ditut. Horien denen atzetik nabil. Eta bertze lagunekin batera, solidaritatea da sindikalismoaren egiazko oinarria. Eta eta solidaritatea lanian ari den biztertean gu aurrera, langileak aurrera egiten ari gara. Eta hori da gaurko egunean gure begien aurrean agertzen ari dena. Eta horrengatik da inpozgarri. Ez da inbertze zenbat diru gehiago irabaziko duen langile bateko, hori ere beharrezkoa da. Baizik eta zenbat solidaritate, zenbat laguntasun, zenbat justizia bilatzen dugun gure borrokeen bitartez. Medikuen kasuan lortu zuten akordio bat eta 400 euro gehiago kobratuko dituzte, hilean mintzat oinarrizko soldata horretan. Ezagetu nola gusten duzu? Astopitokeria da, zertaz beraiek behar dute 400 euro gehiago, zertaz. Hau dire miserabliak sindikalismoa egin beharrean kontrakoa egiten dutenak, zertaz behar dute gehiago. Eta kamileroak ez dute behar 400 euro gehiago. Edo ez da nor, beste edo nor, ez dute du behar beste bezala 400 euro gehiago. Zei gara hemen, hau guapua da eta honi ematen diozka 400 euro eta bertzea ez. Ez que, ergelkeri utza eta gainera, beraiek ere konturatu dire zerengatik, zua piztu dut errekin. Ze arrazoi, ze esplikazio eman behar dituzte, jendearen aurrean errateko 400 euro igo behar dietela medikuei. Medikuei eta erizainei, eta ez da nori eta atezainei, eta zertaz ez da. Hemen, jornala zer dago, nire interesen alabera, ni guapo naizelako, eta ni orai laguna bainaiz konsellariarekin orai lortzen dut hau. Ez, hemen, egin behar dena da, beharrezkoa dena denek ongi bizitzeko, horren atzetik segi, horren atzetik jarri, eta hori borrokatu baino. Ez naski horrelako zozokeriak egin, non bati bai bertzeai ez da posible. Eta beraiek ari dire orai beraiek landutakoatik jaten, ez? Holako astakeri proposamen bat egin dute eta proposamen horrekin egin dute zua indartu. Osasungintzaren arloarekin segitzeko, Patxi, bertze gai bat, badakit aspaldian gainera jorratu nahi zenuena, eta da, bazarretxen egoera, ez? Batez ere, COVID-arekin azaleratu zen, bertako egoera prekarioa zein zen, ez? Zaintza sektorearena, orokorrean.
eta zaharretxetakoa partikularki, ez? Eta, bueno, hor ere azaleratu zen eztabaida, ez? Publiko-pribatu zenbateraino utzi dugun hori guztia alboratuta, eta gero horrek ere bere ondorioak ditu. Ez dakit, Patxi, nola ikusten duzun zaharretxetako egoera? Bueno, mayores frente a la crisis da talde jubilatuen desberdin batzuk hor juntatu garenak ikusteko pixket eta aztertzeko zer egin zitekeen zaharretxeekin, zaharren bizimoduekin, ez? Eta, bueno, interesgarria egin zaigu, zerengatik, bueno, bazegoen inkesta bat erten zuena gehienak nahi dutela zahartuta beren azkeneko egunak beren etxean pastu. Eta, bueno, pues hortik bazegoela lan bat egiteko, baina bertze aldetik ere bazegoen hausnertu behar genuela ze demonio pasten zen zaharretxekin. Eta gangara langile desberdinen gana ikusteko pixket beraiek zer nolako balorazio egiten zuten beraien lanaz. Eta ikusi dugu, pentsatzen genuen gauz oker asko bat zegoela, baina ez genuen inondik ere imaginatzen norainoko akatsak bat zeuden hor sartuak. Lehendabizikoa izan da, pandemia dela eta 800 hildako izan diren Navarra, 800 hildako baino gehiago. Eta datua bakarrik erraten dugu, ez dugu gehiagorik erraten. Denak residentzietan, residentzia guztietan izan dire hildako, 2 salbu. Eta 2 horiek publikoak dira. Bergel eta Lizarrako bat. Ze pasten da, galdera handia egin daiteke, ze pastu da hemen, eta geroztik ez dut ez konseilarik, ez presidenteik, ez inorrentzun, azterketa sakon bat egiten ari direla ikusteko nondik heldu dire akats horiek edo ze akatsak izan dire hor, leku batzuten 500 izateko eta bertze lekutan inorrez izateko. Ze pasten da hor? Pues pasten da, pribatuaren alde daudela, pribatuak agintzen dute, alde batetik, farmazeutiko hor diru asko badago, hainbeste diru mugitzen da mundu hortan, eta diru hori eskuratzeko gaurko egunean gainera badire bursak, diru bursak, edo diru funtsak, erabiltzen ari dira, aberastasun hori gainera gehiago handitzeko, eta horiek ari dira hartzen kontrola, eta horren kontra gaudegu zerengatik. Pribatua bada, ez da inoiz zerbitzurako izanen, pribatua da bakarrik negozio egiteko, dirua eskuratzeko negozianteak. Eta guk erraten duguna da publikoa zerengatik zerbitzua behar du, zaharretxea behar dute, zaharrek bizi daitezen oso eroso, konten pozik, bitarteko guziak, on guziak hor eskura dituztelako, ez? Eta hoi dago zalantzan daukagune momentu untan. Ezin dugu utzi diruaren eskutan xaharren etorkizuna, xaharren bizimodua, xaharren zoriontasuna. Hoi dena debekatua dago. Eta gure helburua da horri buelta ematea. Eta gaurko unien adibidez, bastaren suertea dukazu, zerengatik herritik beretik hasi zarete aldaketa hau egiten. Oso importantea da. Eta inondik, eta hasi behar dugu buru belarrik. Eta hor jaleo handiak ere izango dira, hor daudelakotz gehien bat kapital frantsesa unetorri nahirik. Frantses aberatzenak dirua sartzen ari dira Nafarroko zaharretxetan. Eta ze demonio da, nola utzi behar dugu gure nortasuna, gure izaera, gure aberastasuna, gure zoriontasuna enpresa multinazional baten esku. Eta hau salatu nahi dugu, indarrez salatu nahi dugu, onarte ezina da, eta ezin dugu onartu, eta ezin dugu utzi horiek hor. Guk lanean aritzen gara, normalean, jendea lanean ari da inbeste urtez, gero zahartzaro on bat izateko. Eta ezin du zahartzaro hori abandonatu negozio egile batzun eskutan. Hau unen atzetik behar dugu, eta oraindik urteetan zehar, borroka handi bat izango da oken artetan. Gero orain dute behik grebalariek, ez, arazoa konpontzen ez direlaik behar den moduan, gertatzen dire gero liskarrak, eta hemen ere liskarra handiak izango dira, zerengatik deneka nahi dute zaharretxe hortara. Da, estioneran dut izena. Elbergel, organ dira. Eta organ nahi dute dena, zertaz? Lehenguan, ganden astean edo, 40 urte edo 50 urte urrena ospatu zuten, eta antzegon presidenta. Eta, lo primero es las personas, eta horrelako zozokeri batzuk garantzituen, baina gero ez ditu bitartekoak jartzen horiek egia bihurtzeko, ez? Baina hau nik argi utzi nahi dut eta salatu nahi dut.
Ezin dugu hortik deus utzi. Guk borrokatu behar dugu, kontutan edukiz, hori hor dagoela, eta horri eta gero orain dute, beti erraten duten gauza bakarra, dakite erraten da, dirua ez da dirua. Joder, ez da dirua, pues autobide egiteko horrei dire, abiadura handiko trena egiteko hor dago, mugitzen leku batera eta bertzera atzo, ganden hastean, dena presionatzeko hor, diru gastatzeko hor. Baina, dirua egon badago, nahi izan ez geroz eta gainera, bueno, pribatua zertako nahi dute dirurik ez badago. Bueno, badakigu beraiek lapurtura egin behar dutela, beraien negozio horrela teatzeko, ez? Baina, hau, ezin dugu utzi, ez dugu, zaharretxea behar dute zoriontasun etxeak. Eta han bizi direna zoriontasuneko jendeak. Hortarako bizi gara hemen, ez naski paristar batek urte bukaeran zenbat etekin izan duen kontatzeko edo jakiteko, ez gara hortarako hemen gugu gaude hemen, zoriontasuna egiteko eta zoriontasunez bizitzeko bertze gure inguruko zaharrekin, ez? Unek ere eskatzen du, Patxi, pentsatzen dut, baitere bertan lan egiten duten pertsonen lan baldintzak hobetzea. Zalantzarik gabe, hor ere baduzu, zerengatik jendeak erraten duzu. Negozioa nondik dator edo bai jateatik mozten baduzu, hor baduzu negozioa bai duzu. Eta berdin, zuk eran duzun, janarekin, langileen baldintzekin gehien bat, eta langile gozo erreta daude, zerengatik beraiek ikusi dute, azkeneko urtetan okerrera egiten ari direla. Karo, etekinak ateratzeko, mozten bali meduzu dago lekutik, egiten duzu gero negozioa egiten duzu ez, eta hoi argi dago egiten ari direla, hor mozketak egiten dituzte, langileak mugitzen dire, asko beste dozen gauz lan harpatzen dutelek alde egiten dute, egin beharrekoak egiteko denborarik ez, adibidez, norbait dutxetzeko ez dute astirik, tarrapatak ibili behar dute eta despistetzen badire gero, ez dute harpatzen egunean egin beharrekoa. Eta nik uste dut hori importantea dena, harremana oso aberatsa dela, eta guk aberatsa harremana lagundu behar dugu. Ez neski kuntu korrontea. Eta guk gustora egon behar dugu gure lanian ari diren jendeekin, eta hor gertatzen ez da ere. Gehien deigarri egin zitzaiguna da langilekin, sindikalistekin, eta hor lan munduakin, horren inguruan dagoen lan munduakin, entzun genuenean zenolako balorazioak egiten zituzten beren lanari buruz, ez? Harrituak, mesfidantza handiarekin joan ginen, baina nik eratute atera ginen, zerengatik, nola zeuden haserre, nola bizi zuten, zenolako indarra nabaritzen zuten kontra, hor egiten ziren gauzen kontra, eta hor dugu lan bat, hor dugu baldintza batzuk, hor dugu erronka bat badugu, erronka bat zaharrek erronka bat badugu, ni ere zaharra naiz. Zaharrek erronka bat dugu hor, eta behar dugu zaharrentako hoberena bilatu, eta hoi egin dezakegu. Bakarrik, traban dauden guztiak baztertu egin behar ditugu, baina asko garenez eta asko gehiago izango garenez, izanen ditugu indarrak planteatzen balime serioski. Azten balime ditugu, izin dugu hor aukerak aurrera egiteko, eta bizitza duen bat zerengatik, haundiena eta importantena da zaharrak izatea zoriontsu. Ez da bertzerik. Hoi da egin behar dena, eta hortara lotu behar dugu. Eta eginen dugu, zerengatik gero eta gehiagore, eta ari gara, orain 1080, hori lortzen badugu, bertze zerbait izango da, baina beti gauza bat bilatzen. Ez du inori deuskendu nahi. Baina bai nahi dugu munduan dagoen zoriontasun horren parte bat bedere guretzat gure ganatu. Patxi, baitere, nik uste azpimarratzekoa da, erraten zuten, egoera prekario horiek egonta ere langileendako eta zaharretxedan, batez ere pandemian bizitu ziren momentu estu horietan, bain zuzen ere, erizainek eta gehien bat. Emakumeek atera zituztela nola baitere aurrera zaharretxeak handitzetan, nahi baino ordu gehiago sartuz eta nahi baino izerdi eta estres gehiagorekin, beraz nik uste dut hori ere azpimarratzekoa dela eta hemendik eskerrona eman behar zaiola pertsona guzioi lan hori egin zuten guzi horiei. Zalantzarik gabe eta gainera erandatzut, Bergelen eta Lizarran San Jeronimo uste dela, etzen deus gertatu zertaz, kristoin neurriak egin zituztelako eta kristoin lana egin zutelako, eta gero bertze batzuk jarri, baina gai honi buruz jende gutxi entzungo diezu hitz egiten, nik
konseilariak eta ez ditut inoiz entzun honen inguruan gainera, existitzen ez palit bezala, holako gertakizunik gertatu ez palide bezala hitz egiten dute. Bueno, Ez du bozka hunditzik ematen, akaso, Patxi? Ez, nola? Ez duela bozka hunditzik ematen, akaso? Ez, bozka gutxi, Bueno, horre ikusiko dugu, bai. Baina gehien bat, hau, oso itxusia. Atzo, hor egon ziren presidenta eta baita konseilariare Elbergelen urturren hortan, eta ez zuten gai honi buruz deus ere aipatu, erraten altzen duten, publikoa denez horrezan deus gertatu. Ez zuzena hasi behar. Zuen negozioa behar duze bideratu horregatik, erne egon behar gara, berriz ere horrelako egoera batean sartzen bagara, berriz ere gauza berdina egiteko prest izango dira. Solasa poliki, baina errealitaterik ez. Bai, akaso aipatu behar da, Patxi, baztandarrei jakinen dute, baina baztanetik kanpo bizi denek akaso ez, baztango zaharretxea azkenean publiko eginen dutela. Gainera inbertsio bat, ez? Hori bera berritzeko, baina gainera, kasu honetan, enpresa publiko bat ekartuko du. Atzo agertzen zen prensan Gipuzkoan, ez da izen bat milioi, 5-6 zaharretxe egiteko egina direla. Eta badakizu hau ere zertako egina den, han ere ez zuten erten publikoak egingo zirenik. Ez zuten publiko hitza deusteko erabiltzen. Hainbertze egin beharrak, hainbertze metodo berriekin, dena ongi egina. Baina publiko deusez, ez da hitzik ere. Zertako erabili den, irakusten bali meduzu liburu bat horren residentziai buruz Zabaletak idatzitakoa, ikusiko duzu. Zepastan den, PNV-ko buru guziak atendire zuzendari horrelako zentruetara. Hor dute beraien afilietuendako jornal atratzako modu bat. Eta, babesteko modu bat, ez? Eta, hoi da egiten dena, eta hoi ere salatu behar dugu, eske gurezko ditugu inbertze gauza egiteko aukerak eta momentuak, eta hoi behar ditugu landu zarengatik, zaharrek zoriontasuneko egina dire, ez naski pairatzen edo bizi oker bat eramaten, bizi triste bat eramaten, edo beren etxean, edo residentzietan, edo edozen lekuten. Ez guk behar dugu, baztanen planteatzen den moduan, publikoa. Eta publikoa bada, lehendabiziko eta helburu bakarra zoriontasuna izanen da. Patxi, akitzeko azkeneko gai bat, gandena hastean antxen, Kongresuan Madrilen eztabaidan egontzena, mozalegearena. PSOE kasu honetan, erreforma moduko bat planteatu zuen, ahotsa handitzek errandute, erreforma hori gainazaleko makillaje bat bertzerik etzela, baina mozalegearen funtsezko elementuak ez zirela ukitzen, eta horregatik alderdi batzuk, gain zuzen ere, Bildu eta RZaien artean, abstenitu egin ziren, ez zuten bozkatu, eta hortzen baitere, Patxi, horren aritik izan genuen justu hemen elkarrizketa bat, Aingeru Zudairerekin, berak 2012an, begi bat galdu zuen, hain zuzen ere, manifestazio batean, gomazko pilota batekin eman ziotelako begian, eta eztabaida hori ere mai gainera etorri da, kaso, olako armak ere kendu behar direlako poliziaren eskuetatik. Gizarte hau oinarritua da errepresioa, zerengatik zuk gutxi dugunak edo deus ez dugunak, negeren soldata besterik, ez dugu problemari, baina gehiago izan nahi dutenak, behar dituzte tresnak, guri mantentzeko isilean. Eta gure orai salatu ditugun gauzoie denak lortzen dira, badagoelako isiltasun bat eta jendea kontzen delakotz hor isilik, beraien arazoako pondu gabe, baina itxura eginez, ez? Eta hori horretarako errepresiorako tresnak behar dire. Gizarte injustu bat mantentzeko errepresioa beharrezkoa, eta errepresioa da edo epailen bitartez, edo elizaren bitartez, edo poliziaren bitartez, eta horiek denak babestu egin behar dituzte. Eta horrek ze pasten da, polizia astotu da, beti astua izan da, baina gaurko egunean tresnekin eta errez da jakitean nor ari den, polizia nola ari diren ikustea. Eta hori ere estali behar dute, nola estaltzen dute? Pues erranez, zuk polizia bazara, zu beti arrazoia duzule eta nik inoiz ez. Eta horrez ez suposatzen du, edo zein egunez, gelditzen datzute bide batean, eta zuri gorroto bazaitute edo zen gauz dela, egiten du informe bat erranezuk beraren kontra oldartu zarela. Eta adios Madrid, jazta, baduzu hoi. Nola egin daiteke, gizarte batean, nola erran daiteke polizia batek beti arrazoia duela eta bestinor. Lehen erten zuten erregea oso zela ona eta bere Estatu Espainiarri karri autoura gero batean hemen deskubritu dute denek, azkenean onartu behar izan dute lapur mierda besterik ez dela, ez?
Pues horrela dire, pues hemen ere bai nahi dute mantendu podore hoi, jende errepresioa nahi dute babestu eta landu. Zertzen hoi, errepresiorako tresna ikaragarria, eta horrengatik, zorionez, zenbait taldek bedere kontra egin dute, eta bueno, pues, ez atera, modu hortan. Bueno, seguro saiatuko direla berriz ere, demokrazia lantzeko izanen da, pesazo. Zu zafratzia, zuri arrazoia kentzia, zure eskubideak ez errespetatzea hori omen da demokrazia babesteko. Bueno, zenbat gauz aipatzen ditugun gaizki direna, pesazo. Gure gizartean konpontzeko badago inbertze. Baina 50.000 euskal hiztun berri. Hoide importantea, 50.000, gainera EAen bakarrik. Ez du erte Nafarroari buruz, ez du informaziorik ematen, baina, bueno, hola, aurrera segituko dugu. Patxi Urrutia, mila esker handiz, gaur gurean egoteagatik. Bale, zuei. Eta guazen orain, Iruñerriko udaletako albistekin. Berriozarren udaberrian gertatzen den aldiro, martxoaren 20tik 30 musika eskolak kontzertu zikloa espezialitateka eskainiko du. Berriozarko entzunaretoan eskainiko dira. Sartzeko ezinbestekoa izanen da gonbidapena eskuratzea hori bai. Gonbidapenak eskola zaintzan geldituko dira, kontzertuak hasi baino ordu bete lehenago eskuratu ahal izateko. Baitere, Berriozarren enplegu publikoa egonkortzeko prozesuen esparruan merezimendu lehiaketa bidez sartzeko deialdia atera da. Behan eta webgunean aipatutako prozesuen behin-behineko zerrendak argitaratuak izanen dira. Iruñeko udala eta Nafarroko Unibertsitatea elkarlanean arituko dira 2030ko hiri agendaren helburuekin bat datozen proiektuak garatzeko. Alkateak eta ikerketa eta iraunkortasunerako errektore ordeak 4 urteko indarraldia duen hitzarmena sinatu dute. Baita ere Iruñeak eskalariekin hurrengo 3 mailak ospatuko ditu jazz musika apirilean, indie pop musika eta hiriko artea maiatzean eta haize musikak ekainean. Besteak beste Natalia Lakunzaren, Javier Colina and Albert Sánchezen eta Broken Brothers Brass banden emanaldiak aurre ikusten dira. Eta akitzeko Iruñeko aurre eskola publikoen sareak 0 eta 3 urte bitarteko 1500 aurre inskripzio jaso ditu datorren ikasturterako. Eduka aplikazioaren bidez formalizatu diren lehen aldiz eskaerak 73,5 familia izan dira eta horiek kudeatu ditu Nafarroko gobernuak. Ganden larun batean, segurazki ere ikusi zenuten, hainbat jende bildu zen hemen Iruñeko kaleetan bihotz gorri horiekin osasun publiko eta duina eskatzeko. Bertan egon zen osasun bideko intersindikala, bertan daude sindikatu gehienak, LAB, Comisiones Obreras, UGT eta SAE baita ere. Eta deialdi horretara baita ere batu zen Nafarroko osasun plataforma, hemen behin baino gehiagotan, haiekin egon gara solasean, bertako bozera maire, Lazaro Elizalderekin, eta gaurkon ere berarekin egonen gara, pixket ikusteko ze balorazio egiten duen, errepasatzeko nola dagoen osasungintzako afera eta kontuak, eta baitere oroitarazteko printzipioz hortzegun honetan. Bertze, greba egun bat deituta dagoela, baina oraindik ere ez dago argitua zer gertatuko den horrekin. Orain kontatuko digu Lazarok, hori askoz hobe. Lazaro, arratsaldeon, eta mila esker gurean egoteagatik. Lazaro, bildu zineten, larun batean beraz, hor kaleetan hainbertze jende, zegit pixkete, ze balorazio egiten duzu? Balorazio baiezkorra, jende asko bildu zen, eta aldarrikatzen ziren gauzak eta dei egiten zuten pertsonek, sindikatuek eta hiritarrek agertu ziren, eta gure ustez nola bestelakorik ez dago, orain dauden beharrak betetzeko,
pues valorazio positiboa egiten dugu. Osasun publiko sistema on bat kalidadezkoa eta egonkorra aldarrikatzen zen aldetik, pues jendetza horren alde ikustea, pues pozgarria. Igual egia da, EAeko irudi batzuk ikusten ibili naiz, eta han jende igual gehiago atera da kalera, ez dakitan igual bertze presentzia bat hartzen ari du kontuak. Bueno, segun gora berakadak ditu mobilizazioak, eta kasu honetan, nire ustez, gure ustez, komunikabideek, edabideek eman duten iritzi bat non antzematen zuela ja aldarrikapen gehienak edo egoera lasaiago zegoela eta lortutak zirela. Eta, bueno, alde hortatik esan behar dugu, osasun departamentuak eta Nafar gobernuak baita ere sindikatu batzuekin esan dute, ja gauza konponbidean zirela, baina baita ere ikusi dugu eta hori ez zaigu berezik pozik utzi, gehiengo parlamentarioak ere eman du baietza hartu diren neurriei eta antza eman dute dena konponbidean edo erdi konpondurik zegoela. Eta guk ikusten dugu orain hartu direnen erabakiak nahiko eskasak dira alde batetik eta egonkortasuna ikusi beharko zeren eta legealdiaren bukaeran gaude eta hori ez dugu jakiterik ze ondorioak izango dituen edo ze eraginkortasuna izango duten hartu diren erabakiak. Zekit pixka tortaz gehiago kontatzen aldi guzun, ze neurri gutxi gora bera hartu diren eta zer ikusten duzun hor eskaxa edo nahiko lausoa izan dela? Bueno, proposatu dira edo onartu dira antolamenduari begira zenbait talde lanak aurkeztuko direla, hor sortuko da proposamen bat gauzak hobeto antolatzeko, artatze hobeago emateko, zenbait profesionalek pixkanaka sartuko dira lanean psikologo batzuk, erizain laguntzaile batzuk, erizainak, administratibo batzuk, gutxi batzuk, ez hitz ematen zuten kopurua, baizik eta askoz txikiago, baina pixkanaka hasiko dira hor sartzen, baita ere murriztuko da hartatzeko pertsonen kopurua, baina ez dakigu ze jendearekin, zeren eta profesional batzun plantilla oso eskasia da, eta ez dakigu nola izango den, eta zenbait aldarrikapenak karrera profesionala ikusiko da talde batean ze bilakaera izango den, ikusiko da baita ere personal no sanitario deitzen den hori nola baita ere sartuko da bide hortatik, baina alegiazko gauzak dira eta ez gauzatu diren gauzak eta guk pensatzen dugu bide luzea izan behar dela eta agian baloratu behar da orain beharrezkoa den pausuak aski diren ala ez, baina aski guretzat etorkizunari begira ez dira zeren eta erronka oso potoloak izango ditu osasun sistema publikoa. Bat aipatu beharko bazenu, zein da zure ustez hartzetik utzi den erabaki garrantzitsu bat? Bueno, profesionalen egonkortasuna beharrezkoa, derrigorrezkoa da, eta Europar Batasunak agintzen zuen behin-behinekotasuna gehienez izan behar zela 8%. Hor hartu diren neurriak, plantilla egonkortzeko, eta horrek esan nahi du, artatze ona emateko beharrezkoa da plantilla egonkorra, zeren eta profesional batzuk jarraipen emango diote jendeari norberak nahi du erizain berarekin edo mediku berarekin denboran zehar egotea, hori ez dago bermaturik oraingo egoeratan, eta ez hartu diren erabakien bitartez ez da bermatzen. Jarraitu beharko dira lan eskaintza publiko gehiago, hori bermatzen alizateko. Europar Batasunak agintzen duena. Baina hortaz aparte guk pensatzen dugu, ez da lehen genuen plantilla egonkortu behar dena, baizik eta behar berriei baitere aurre eman behar zaie, eta sartu behar dira profesional gehiago, administratiboak gehiago izan behar dira, eta baitere psikologoak edo erizain gehiago
edo fisioterapeutak oraingo jendea behar gehiago ditu zahartzen ari delako, eta behar berri hoiei batez ere lehen mailako arretan eman behar zaie, eta hori oraingoz bideraturik izango omen da, baina bide luzean. Mediku gehiago ere bai behar dira? Bai, mediku gutxi batzuk bai, ez hainbeste, batzuk esaten dute gehiegiz. Batez ere medikuek behar dutena da egonkortasuna, eta baita ere lan baldintza duinak. Nondik aterako diren medikuak, bai, mugimendu handia dago, eta badago joera bat, profesional kopuru mugatua dago, eta agian batzuk nahiago dute hirian lan egin herrietara joan baino, eta badugu arazo handi bat, Sakanan, badira herri asko, non medikurik ez dago, edo Bortzirin ere gauza bera, edo Pirineoan, edo beste herriberako herrietan. Hori plantilla horiek egonkortu behar dira eta finkatu behar dira, eta hortarako beharrezkoak dira lan baldintza onak, eta baita ere batez ere profesionaltasuna landuz, baita ere motivazioa landuz, eta horrelako gauza guztiak egiteke daude. Eta nik uste dut hori batzutan merezi du hor pixketere momentu bat geratzea eta azpimarratzea, egonkortasun hori zeinen garrantzitsua den, ez? Zeren ez da bakarrik medikuaren edo erizainaren langilearen nolabait ere lan baldintzengatik, baizik eta erraten zenuen moduan, kasu honetan pazientearengatik, ez? Zeren azkenean pazienteak baldin baduzu mediku bat, zeina egon den 10 edo 15 urte zure kurrikuluma, zure bizitza jarraitzen, segurazki ere aixe hobetuko datzu, ezagutuko dizu ezenez urtero aldatzen den mediku batek. Eta hortan badira ikasketa asko, non demostratzen da, zuk baldin badituzu erizain eta mediku bera denbora luzean zehar, zure osasuna asko hobeago da, eta gero eta gehiago, orain jende helduago dagoen aldetik, kronikotasuna asko zabalduta dago, eta horiek jarraipen berezia dute, eta baita ere etxez-etxeko konsultak eta hortarako zure konfidantzazko diren profesionalak berak izatea askoz gehiago laguntzen du eritasunari. Eta landa eremua ere aipatzen duzu, nik uste dut hori da arazo nagusietako bat, ez bakarrik itxaron zerrenda luzeak hiri eremuan, baizik eta landa eremuan, ez dagoela medikurik, ez? Eta honek nik uste dut ere badituela bere arazoak, zeren azkenean ez baduzu seguraski ere etxetik hurbil ere zerbitzu hori, zailtzen du nahikotxo, zeren batzutan behar duzun arreta, arazo bat duzunean bere halakoa izaten da, ez baduzu, orduan urrutira joan behar zara, eta horrek seguraski ekartzen du zure osasuna finean kaltetzea. Bai, hori ez da neurri sinplea, baina zu gustora sentitzen baldin bazara zure herrian, eta motibatua, eta ez badituzu aukera gutxi formakuntzarako edo ikerkuntza planetan sartzeko edo talde lana egiteko, eta gustora baldin bazaude zure kupoko jendearekin, zure inguruko jendearekin, normalean horrek motibatzen zaitu diru gehiago irabaztea baino. Hori da gure ikuspuntua. Eta horrelako mekanismoak profesionalak motibatzeko zabaldu behar dira osasun bidean, eta hori da gehien profesionalak erakarriko dituenak. Agian beste erkidegokoekin kompetentzia esan daiteke badugula, baina zuk ematen baldin badiezu baldintza profesional onak, horrek erakarriko ditu jendea. Nolabait ere landa eremura beraz medikuak ekarrarazteko, medikuak eta erizainak eta bertze postuak, lan baldintza onak ematea, baina ez bakarrik soldata. Ez bakarrik soldata, bai, eske badirudi, orain justu bizi izan dugun egoera horretan, bazirudien sindikatu medikuak aldarrikatzen zuela, zen soldata igoera, erabakigarria zela jendea erretenitzeko, eta hori da gauza bat, baina ez gehien motibatzen duena. Gehien motibatzen duena jendeari, bere lanarekin lotura bat izateko, zer da? Gustora sentitzea, egunerotasunean, bilakaera profesional ona izateko, errekonozimendua izatea, eta jendeak hartatze ona ematen baldin badituzu, hortarako baldintza onak baldin badituzu, hori da gehien
ez bakarrik medikuei, profesional guztiei motibatzen duena. Lazaro, aipatu zuen zuzen ere, hor mediku sindikatuak nolabait ere bilatu zuen edo ez dakit lortu zuen erran daiteken soldata igoera hori, ez, medikuentzako 400 eurokoa, zuzenen galdetuko dizut. Hori neurri ona da? Zuzena da? Medikuek 400 euro gehiago kobratzea? Beti, estadistikak ikusten baldin badituzu, konparatzen baldin badituzu, hemengo eta beste erkidegoko soldaten artean, eta beti izango da norbait zu baino gehiago kobratzen duena. Horrelako gauzak eskatzea, agian, alduzu konparaketa hori egin, eta alda oihartzuna duen gauza bat izan zure esparruko jendearekin, baina, ez da ditugun beharrei aterabide egokia, baizik eta puntuala, eta hor beste neurri batzuk gainera hor badago joera bat, aspaldidanik datorrena. Adibidez, nik entzun egin nuen, aurkeztu zen karrera profesionala, non jendeak bakoitzak egin behar zituen merituak, formazioa eman behar zuen, izan behar zituen tutoretzak edo ikerketa taldeetan edo publikazioak egin behar zituen eta baita ere konpromiso bat urteko helburuekin eta hor ongi planteatu zen eta jendeak segun eta ze esfortzua egiten zuen horren arabera zuen diru gutxi batzuk gehiago, baina motibagarria izan zitekeen. Kasu honetan, nik buruan daukat, sindikatu medikuak esan zuen zer gertatuko da denok aintzintasun berarekin izan da berdin kobratzen ez badugu. Hori erokeria da. Baina, klaro, jarraitzen baldin baduzu bide hortatik, hori etengabeko aldarrikapena da, zeren eta beti aurkituko duzu nonbait zu baino gehiago kobratzen duena, baina hori sistema publikoari begira ez da aterabide bat. Eta aterabideak izan behar dira profesional guztiontzako eta batez ere kontutan izanik ze osasun sistema publikoa da pertsonen arreta edo pertsonen hartatze ona emateko, hori da gure xedea, ez gu ongi bizitzea. Ongi bizitzea, ongi dago, baina beste helburu orokorrekin adostuta baldin bazaude. Lazaro, hautsak arrotu dituen bertze kontu bat, labek atera dituen 10 kasu berri horiek, ustelkeriaren kontrako sailari aurkeztu dizkio, 10 kasu non 10 medikuk esklusibotasun hori kobratzen dute, baina, hala ere, gero, beren klinika pribatuan edo lan pribatua ere egiten dute. Ez dakit nola ikusten duzun hori? Hori demostratzeko gauza da, baina teorian labek dioenez, ez da berak ikertu duen gauza bat, baizik eta eskatu zituen datuak osasun departamentuari ze profesionalek kobratzen duten esklusibotasun hori eta hoiekin bakarrik, ez dakit 50 piko hoiekin ikusketa egin du ea zeintzuk dauden konsulta pribatuetan. Hala baldin bada, iruzurra galanta da eta onartezina da, baina, ez dakit, hori bere bidea izango du, eta nik ez du. Iritzirik ez daukat, iritzia hala baldin bada salagarria da, baina ikusi beharko du. Zu gainera Lazaro medikua izan zara, olako praktikak badakizu zure inguruan egiten ziren? Ezagutu ditut, bai, ez hain zuzen ere hoiek, baina bai adibidez peonadak deitzen diren hoietan, badago kopuru bat adibidez ebakuntzak edo konsultak egun batean egiten direnak, estandarrak. Eta hortaz aparte arratsaldean egin behar baldin bazen lana, aparte kobratuz, itxaron zerrenda luzeak zirelako, nik ezagutu dut zenbait zerbitzuetan murriztu edo gutxitu egiten zen egunerotasunean egiten zen kopuru hori, gero arratsaldean lana estra hori izateko. Hori ezaguna da,
hemen denok ezagutu dugu gutxi batzuk, ez da gehiengoa, baina zenbait zerbitzuetan, baina baita ere esan beharra dago hori esklusibotasuna kendu dituzten erkidegoetan, hor pasada bada zenbat nola zabaldu den, eta nolabait esateko baita ere hor iruzurra areagotu egiten da, zeren eta zuk konsulta pribatuan beharrezkoa ikusten baldin baduzu paziente batengan froga bat edo ebakuntza bat, eta ahal baldin baduzu kudeatu itxaron zerrenda agian jartzen duzu leku hobea den batean, edo hortan arazo handiak sort daitezke zabaltzen baldin bada mugarik gabeko praktika hori. Horretarrezi ezagun, hoxen, aipatzen genuen praktika hori, praktika iruzurti edo pixka trampati hori, zenbaitek egiten dutena, nolabait ere, osasun publikoko konsulta horretatik bideratu gero, konsulta pribatura, norberaren konsulta pribatura pazienteak, baino baita ere, konsulta pribatuan egin behar diren ikerketak gero publikotik pasatu, nolabait ere, bi norabidetan egiten den trampa hori, eta Lazarok azaltzen zuen moduan, esklusibotasuna kentzen den tokietan, are gehiago ikusten da praktika hori. Lazaro, printzipioz, badirudi, sindikatuak deitu dutela, hortzegun honetarako, martxoaren 23-rako, bertze greba egun bat? Bai, aldarrikapenak, dei egin zuten arte ez ekiten zen izango zen, baina dirudienez erantzun bat badagola osasun departamentutik, eta bai, larun batean esaten zen, irakurri behar zutela, aztertu behar zuten ze erantzuna ematen zuen departamentuak, eta, badirudi aldarrikapen batzuk edo bideraturik daude, edo, ez dakit. Oraingoz, deialdia ez da nik dakidanez deskonbokatu, baina agian ez da hori izango, segun eta ze bideak irekitzen diren osasun departamentuaren partetik. Hortzen daude hauteskundeak, orain sartzen gara pixket, pre-kanpaina horretan, ez dakit, nola ikusten dituzu pixkat lehen aipatu duzu zerbait, baina alderdi politikoak honekin ikusten duzu, garrantzia ematen ari diote, ari dire egiten proposamen, ez dakit, duinak, eraginkorrak? Normalean, kanpainetan ez dira oso gauza, oso konpromisu argiak plazaratzen, baina guk bai ikusten duguna da, osasun sistema publikoak dituen erronkan kontutan hartuz, bai esan dugu gure idatzietan, legealdi hau bukatu arte eta hurrengo legealdia hasiko den lehendabiziko minututik hasiko gara aldarrikatzen zeren eta hartzen diren pausuak, normalean, duela gutxi irakurri nuen eta gustatu zitzaidan. Gustavo Petrok esan zuen legealdi batean gauzak edo lehendabiziko urtean egiten dira edo ez dira egiten. Orduan, esaldi hori jarraituko dugu, bai. Ezaguna da, baita ere, erraten dute, lehendakari bat gobernua hartzen duen momentuan, lehenbiziko 6 hilabeteak izaten direla determinanteak hori erraten dute. Ez dakit, ala den, gero badakigu prozesu burokratikoak ere bai konplexuak izaten direla, baina hortxen, ikusiko da, aipatzen genuen, orain pre-kanpaina momentu honetan gaude, badakizue, momentu hauetan, diskurtsoak beti dira arron lorez betetakoak eta promesa askotakoak ikusi beharko da, Lazarok zioen moduan, gero, nola gauzatzen den, kontu guzti hau, ganden larun batean atera ziren, hainbat sindikatu baita, Nafarroko osasun plataformakoak, kalera, hainbertze jende, langileak, pazienteak denetik, hoxen osasun publiko eta duin bat aldarrikatzeko, eta Lazarok kontatzen zigun moduan, 23an, hortzegun honetan, akaso bertze greba egun bat, egoneta, ikusi beharko da, adiegon horrekin. Gaurkoan, Lazaro Elizalde, Nafarroko osasun plataformako, bozeramailea, guri guzti hau kontatzen. Lazaro, eskerrik asko, gurean egotegatik. Zuei, mila esker. Hauxean gaurko hemen magazinean eskaintzeko genuena, bihar ere hemen izanen gaituzue, asteazkenean, printzipioz. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.
Agur.